Aurten, estereotipoetatik iesi gaur egunera etorri eta euskal literaturaren emakumezkoen protagonismoa aldarrikatuz. Itxaro Bordaren 100% baske hautatu da. Bizkaiaren eta iparraldeen arteko zubia bihurtuko da Arriaga Antzokia ostegunean, halabeharrezko kulturartu emon batean. Euskararen garatze bidean klasikoa irakurraldi 10 hau azpimarratzeko itzordua da bizkaitar askoren egutegian. Arriagara hurbildu eta euskal literaturaren aldarrikapen txiki bat egiteko. Baina hau ez da berezkoa. Erakunde publikoen eta eragile pribatuen elkarlanari esker eginiko baino. Bizkaiko Foru Aldundian uste dugu kultura eta kasu honetan literatura ezinbestekoa dela gizarte kohesioa eraikitzeko eta sendatzeko. Horren bestez, aurten ere, eutsi egin diogu aspaldi apostua. Apostu hau da klasikoen irakurraldia babesteari. Ekimen hau martxan jarri aurrekoa, hau da, zergatik egin nahi gendun horrelako ekitaldi bat gure ikasleentzat. Ikasleen jaia zergatik antolatu nahi gendun, eta zergatik egin nahi genien ikasleei errekonozimentu bat. Euskara ikasi nahi dutelako, egundoko ahalegina egiten dutelako, une txarrak pasatzen dituztelako, euskararen etorkizuna direlako, euskararen bizkarrezurra direlako, konpromisoa dutelako, seme-alabekin euskaraz hitz egin nahi dutelako, lanean euskaraz mintzatu nahi dutelako, askotarikoak direlako, kritikoak direlako, euskara ikasten dirutza gastatzen dutelako, euskararekin barre egin nahi dutelako, bertsoak ulertu nahi dituztelako, kantak ulertu nahi dituztelako, euskaldegiko partaide sentitzen direlako, euskaltegian ikasteaz arro daudelako, euskara kalera atera nahi dutelako, horrela ez da esaten, gehiago entzun nahi ez dutelako, bere euskalduntasuna agertu erakutsi eta ezagutarazi nahi dutelako, egundoko pazientzia dutelako, euskarari bizitasuna ematen diotelako, kolorea ematen diotelako, hizkuntzarekin jolastu nahi dutelako, gozatu nahi dutelako, irakaslearen iritziekin ados ez daudelako, irakaslearen sermoiak jasan behar dituztelako, eta hala ere irakaslea errespetatzen dutelako, eskuzabalak direlako, esker onekoak direlako, eta bi hitzetan esateko ezinbestekoak direlako. Bilbotar guztiak konbidatu nahi ditut egunaldi honetara parte hartzera. Sabeti bat irakurtzen ez bada, izan dadila irakurketa entzuten, lehen esan dudan bezala, Arriaga Antzokiko kanpoaldean, Azkuna zentroko atarian edo interneten bidez eitb.eus web horriaren bidez. Amaitu horretik eskertu egin nahi dut aurten 10 urte bete dituen klasikoen irakurketa jarraitu urtero antolatzeko Bilbozar euskaltegiak egin ohi duen ahalegina zorionak.